Entzuten dozu beti, ez? Baserri txik ez dau bizitxeik, baina oso argi eukidot, ez? Bertatik bizitxea gure nagoela. Baina lata ikasi nauen modulo superior bat mekatronikako bat, lan itxen nauen Fagorren, kontu eskatu eta baserri txik bizitzen ekin dutzen 2022an. Amak urte mordoskatxo bat indau bertatik bizitzen eta gero nire muzten aukera hori gure nauena itxen jarraiketako eta errestasuna ondixak eukidot etxien hortarako eta posik. Beti etxien ezaztie guroten eitzeko eta hori ez, nik argi naukon bertatik bizitzea gure nauela eta hori, nik ikerrek esan dago moduen ez, jakin inbida pauso hori emuten gurasuen gainetik jarte hori eta hola, baina ni atzien egona zenien beti komentau izen die gauzak etxien eta erabakixak danon hartzen duela esaten duguk eta gupe hurrengoei hori, harrera txiki bat daukot eta behai pregunto itxakako ze hau ingo, besti ingo, gukitzen dugu Euskal Herriko bi arrasakin, Pirineigakin eta Terreinakin eta gero komerzializetan dut terreina arrasako aragisa salmenta zuzenien, ikusten dugulako bertatik bertarakua apurtxoa sustatu inbidala ez, gaur egun oso erresa dela fan eroskira eta beste leku batzutatik emuti eta gertuztasun hori emuti erosliai eta kontaktu hori ez, ikusten duzu zure produktua igual zure kuadriako bate jaten dagoela o bialketatzazu ezagun bate eta jandu gaur ez da izer da, eta horrek niri adibidez mordoa beteten duztu. Zuk ze ekarpen egin diozu, zuen negozioari? Nik dako apurtxo bat beti guztu jatze apurra salsero eta izeti eta hor ikusten da moren plantxatxo bat hartu eta jaixetara eta baten garen bigoti eta bisok zarri eta alde hortatik laguntza hori eukidot ez. Ja gurasuek eta lan asko indauela ikusten dut ez, 14 urte doa salmenta zuzen hortan, baina gero guzartu ditzen nien ikusten gauen jente gaztiak eta aragi lotiek ez dauela erosten 5 kiloko lotia geak eta jakolako haundiero eta txangan saiatu bigara hamburguesatxo batzukin haber jentie animetan dan da, oso posigaz, ez? Nik esango notzan pertsonatei 20 urtekua, 18-19 urtekua ontxe baukola gogu esaiaketako barserritxik bizitzeko, itxeko ontxe salto piztinara, urik ez egon dabe urtengo hau, 40 urtea salto itxen bozu, iguele atzeti dauketzu familixaga, dauketzu etxe bat pagau biarra, dauketzu, eta 40 urtea ze dozi lekutara farezik lanera, bai.